Getxon mugikortasun iraunkorrarekin konprometituta gaude. Aitzindaria gara Bizkaia osoan bizikleta mailegatzeko sistema bat eskaintzen. Hain zuzen ere 2009tik. Horregatik Bizkaibizi funtsesko zutabea bilakatu da joan etorri seguruak, jasangarriak eta osasungarriak egiteko gure herrian. Gainera, joan etorri hauek ez dira bakarrik aisialdirako egiten, baizik eta lanerako ere erabiltzen hasiak gara. Adibidez, Aretako geltokia Bizkaiako erabiliena bilakatu da. Eta horrek demostratzen digu Bizkaibizi metroarekin erabat osagarria dela. Beraz, pertsona guztiak gonbidatzen ditugu mugikortasun eredu honekin bat egitera. Bizkaibizirekin beste urrats bat eman nahi dugu, Getxo konektatuago, jasangarriago eta ingurumenarekin bat datorrena jorratzeko.